gauerdia iristeakin batera, ba, Donostia jaietan murgilduko da, ezta? Ba, Kupel eta Danbor Doinuek Gipuzkoako hiriburua hartuko dute, baina Kupel eta Danbor Doinu horiek baino arrabots gehiago eragin du azken egunetan eta azken astean esan dezakegu, ba, Donostiako urrezko danborrarekin gertatutakoa, ezta? Ba, azken batean Alicia Matriain dantzaria, Richard Oribei gerilaria eta Maialen Txorraut piraguista ziren Donostiako garaikur garrantzitsuena jasotzeko hautagai nagusiak, baina ez ustean Donosti Turismok, ba, turismoko sektoreak eta PSko bizinegotzik babestuta, ba, Angels Barceló kazetari katalanaren hautagaitza aurkeztu zuen, ezta? Eneko Goi alkateak, ba, hori iragartzeko prentsaurrekoan adierazi zuen, ba, nola Angels Barceló etaren suetenaren arira, ba, birratsaio egin zituen Donostiatik, eta, ba, kazetari bat zela, ba, Donostiarekiko gertutasuna eta maitasuna erakutsi zuena. Eta bestetik Ernesto Gaskok adierazi zuen, ba, Barceló berak, ba, hiriari ekarriko ziola turismo erakarpen bat, eta, bueno, ba, saria turismoa sustatzeko zela, eta bueno, ba, horrek bere hautagaitza ontzat ekartzen zuela, ezta. Baina jendearen artean asarrea eta harridura eragin zuen sariak, eta azkenean ez ustean aurreko ostegunean, ba, Donostiako plenoak atzera bota zuen hautagaitza hori, eta hirugarren aldiz, 1967an banatzen hasi zenetik, urrezko danborra aurten ez da banatuko. Orain arte, historian zehar, ba, 84an izan zen lehen aldia sari hori eman etzena, orduan Albako duke sari eman nahi zioten saria, eta plenoak ere etzuen onartu, eta 2003an berdinak gertatu zen Laureja de Van Goghen hautagaitzarekin. Historian zehar, 78 gizonek, 6 emakumek eta 7 elkarte edo erakundek edo taldek jaso dute saria, eta aurten gertatutakoak, ba, berriro ere eztabaida eragin du sariaren araudiaren inguruan, ezta? Ba, aldatu izan da hainbat aldiz, ba, egoeretara egokituz, eta orain ere, ba, aztertu beharko dute urtebete honetan, ea sariaren helburua zein den, nortzuk izan daitezkeen hautagaiak, eta aldaketa berririk egin beharko ote den. Askok adierazi dute, eta oso, ba, iritzi zabaldua da, litekena dela egokiena izatea, edo behintzat herritarrei ere, ba, aukera ematea, ba, bozkatzeko eta beraien iritzia emateko, baina ikusteke dago, ba, Donostiako udalak zein erabaki hartuko duen.